Espainiako Auzitegi Nazionalak euskal preso politikoek Euskal Herriratzeko egindako eskaerak aztertuko dituen egunaren bezperan Euskal Herri osoan mobilizazioak izan dira errepresaliatuen eskubideen alde. Sortu alderdi politikoak deituriko mobilizazio hauetan Espainiako gobernuaren jarrera salatu dute. Etak borroka armatua amaitutzat jo zuenetik 4 urte igaro direnean, espetxetako egoerak okerrera egin duela baieztatu du Sortuk. Sortuk beharrezkoa ikusten du euskal preso politikoen eskubideen aldeko borroka indartzea, espetxe politika kriminalaren aurka egitea, konponbidearen alde jardutea delako, eta jakina preso guztiak etxean behar ditugulako, gatazka eta bere ondorioak behin betikoz, gehien bat, behin betikoz isteko. Eta horretarako, argi daukago, lehen urratsa presoen Euskal Herriratzea eta sakabanaketaren amaiera ematea, sakabanaketari amaiera ematea dela. Hau txapuntu info.